¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ongi! ¡Elegante! Eta hauek elitzen dira, azkenak irrintziak, azkenak irrintziak. Prest? Artu arnasa sakon. Eta dena ustu, eh? Azkeneko, azkeneko... Prest. Bat, bi, eta iru. Dari, beha, irrintzia originala. Sando. Zuri ezen azein da? Aitor. Aitor, zuke irrintzia prest? Bota. Ondo, ondo beri errintzia ere. Zuri errintzia, potentia da. Bai, ez esan diazu horre, eh? Bai, bai, ez dira buruakin. Ja, ba, konprobatu dezagun elaren. Bat, bi, eta iru. Bale, venga, hortxe horrek errintzia. Azkeneko bat, azkeneko bat. Ondo, eh? Eta gero ingo dugu prest. Ba, erabakiko dugu zen errintzeneko gena. Lehenengo irrintzia izan da. Ai, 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 ai. Venga, lehenengo irrintzia. Bigarren irrintzirako prest. Ja ba. Bat, bi eta iru. Ondo. Legante, bigarren irrintzia. Iru bat irrintzia prest. Zuria potentia izan behar da, eh? Venga, bat, bi eta iru. Irrintzia. Zer badakizu, zuek azkeneko badakizu irrintze egiten? Badakizu irrintze egiten, edo ez? Irrintze galek eskatu ditugu bai, irrintze egiten bazekitenak. Baten badau irrintze hona botatzen dakienik? Seguro, zuek badakizu irrintzea botatzen? Bai, ez da animatzen. Bueno, prestuek? Bai, prestuek ere? Ordua, eh? Bota! Ai, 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 hortxe, venga, irrintze guztiak! Eta bono, bere thank you.
¿Qué pasa?